Bueno, atzalde hon, ongi etorri eta eskerrik asko gaur hurbildu zaten lagunoi. Bueno, badakizue, pixkat kuku baso eta udalan artean, atzo nazioarteko basoen eguna izan zen, eta pixkatxo bat, horren arira, udala eta kuku basok elkarlanean nahi izan ginen, ekintza xume batzuk prestau. Zoritxarrez lehenengua, aurreko martxoan 12an izan behar zen antzerkisa bertan bera laga behar izan zen, taldekide baten arrazoi pertsonal gaitxi, baina espero dugu aurrera hau berriz programatu alizatia. Gero asteburura begira, umientzako eta familientzako tailerrak egongo dira, bai hemen Usondo parkian eta bai Txauzintxu eta Tangiozarreko ludoteketan be. Eta gaurkuan hemen bilduga, pixkat, gu hasi berrixaga, talde bezala, bati bat, gurekin lanean daren batzuk makina bat denpora dara mate arlo honetan lanean, baina gaur pixkatxo bat nahi izan duguna da, gure aurretik lan pilatxo egin daben lagun bi hurbildu gurera, eta pixkatxoa beraien esperientziatik eta beraien ezagutzatik ikaste jutia, ezta. Orduan, lehenengo eukiko dugu Iñaki Aizpuru, bera formakuntzaz biologoa da, eta nazioarte mailan errekonozimendu handiko pertsona, itsasondoko, ezala, itsasondoko alkate da egun, eta denpora asko darama esan lekez, ibilbide laboral osua beti pixkat bioaniztasunan babesan arluan lanian, eta bereziki basogintza eta botanikania inguruan pixkatxo bat gai horrek lantzen. Garai baten Gipuzkoako parketako zuzendari izan dakoa be, erratzen ez banaiz. Eta, bera pixkatxo bat azalduko dozku bere esperientzia konkretuki itsasondoko herri lurren berreskuraketan eta bertako basuen sustatze lan horretan. Eta gero Idoia Boiar daukagu, Bergarako laguna, askok jakingo duzuen bezala, eta bera beha makinatxo bat urte Oñatiko Natur Eskolako hezitzaile bezala lanian. Formakuntzaz bera biologoa da, eta berakin egin pixkatxo bat hurbildu pedagogia eta hezkuntza arluan basuen hurbiltze horrek eukialdaben garrantzixan eta moduan, pixkatzela nine hurbilketa hori. Orduan, beste barik, Iñakikin hasiko ga, eta bukaeran egongo da zalantzak eta galderetarako tartia be, eta beste barik, hasiko ga. Eskerrik asko. Bueno, esan bezala, dena dela, itsasonduko esan du, baina nik gauza orokor bat, orokorragoa aurkeztuko dizuet, pixka bat, hori ez, aizkenean, zertan gehan, basoen kontu horrekin, asmatzen, kontuk, bale, bai? Eta norbait okurri zituzte egion, esatea, nun dira gure basoak. Eta hori da pixkat, azaldu, edo esplikatu nahi nizuekena, zertan gehan, hemen batez ere autonomi erkidego hontan, Gipuzko mailan zertan gehan, eta gero Bergan bertan, Bergako udalerrin ere, gauzak nola dauden edo pixkat gainetik behintzat azaldu. Orduan, lehendabiziko lana da basoa jakitea, zer da basoa eta ze ez da basoa. Askotan, ez ditugu ondo bereizten, basoak dienak eta ez dienak, zuaitze balin badago, pentsatzen du, basoa dela. Basoa hemen duzue, eta hau ez da oso urruti, Nafarroa da, Nafarroko iparraldea, horre erasun ezkurrako bailara hortan, eta Bergarako lurrak, garai batean, gu hasi aurretik, noski bizaki hasi aurretik, Alamuzko hasian, olako erliebeak eta batez ere alako basoa aristia.
Bai? Orduan, garbi gelditu deila zer diran basoak eta zer ez diran basoak. Basoak ekosistema dira, lehorreko ekosistemak, hau da ez itxasokoak, baizik lurrekoak, naturalak dira, ez ditugu izakiak egiten, ez ditugu guk egiten, sistema bezala nahiko konplexuak edo oso konplexuak berez gure lurralde hontan ditugun sistema konplexuenak beraiek basoak dira, eta gauza bat gertatzen dena, Europa maila guztian edo ia munduaren zati gehienetan gertatzen dena orain behintzat, da aizkenean berreskuratzen diren ekosistemak direla, berreskuratzen ari diren ekosistemak dira, lehendik galdutakoak berreskuratzen ari gera. Hau da, ez dira hasieratik zeuden bezala. Pentsatzen dugunean, Amazonasen edo Kongo aldeko, Afrika aldeko oianetan, oian horiek, bere bizitza guztian edo bere historia guztian aldatzen joan dira, baina baso izaten jarraitu dute hemen ez. Hemen, hori, garai batean kendu ziren, sutsitu ziren, eta berriro ere leku batzutan berreskuratzen ari dira, edo guk saiatzen gera laguntzen berreskuratzen. Eta gero, basoak ez direnak eskubian hor duzue, ze ez dira basoak. Hori, zuhaitz landaketak, asmo honenakin eginda ere, ez dira berez basoak. Zuhaitzak egonagatik batzu basoa dira eta beste batzuk ez. Gero ikusiko dugu pixkatzeatik. Ez dira geroza bakarreko sistemak, hau da, ez dira bakunak, ez dira simpleak, dira nahiko konplexuak lehen esan dugu bezala. Eta ezaugarrietako bat, behintzat, basoen ezaugarrietako bat egurrila izatea da. Egurrila ez baldin badago, basorik ez dago. Ez da bakarrik bizia, baizik hila ere behar du. Hemen duzu adibide bat, zer ez da basoa. Zer ez da basoa? Noski, hemen pinu landaketak, bere hor eskubian duzuen ziklo guzti hori egiten dutenak, landaketatik hasi, gero bakanketak egin eta izkenen aprobetxamenduk berriro hasteko, zirkulo hori betetzen duten landaketak, zuhaiztiak dira noski, baina ez basoak. Eta hau da erkidegoan dugun egoera. Orduan, lehen esan duguna batzuk dira landaketak, eta beste basoak gorriz jarri ditugu hemen landaketak dienak eta berdez basoak. Orduan ikusten duzue erditik bera, hegoaldera, hor daude, hor ditugu oraindik gelditzen dira Araban batez ere, Bizkaian da Gipuzkoan, Araba eta Nafarroko mugan, hor gelditzen dira basoak, eta hortik gora ikusten duzuena da gehiengo izugarria hori landaketak dira. Eta hau da, gaur egun dugun egoera. Ez da besterik, bakarrik da hori. Egun dugun egoera landaketa eta basoen artekoa. Orduan, biodiversitatea eta olako gauzak entzuten ditugunean, dagoen galera daudela eta basoak dira gure inguru hontan biodiversitatea gehien duten ekosistemak. Eta horregatik dira hain importanteak biodiversitatean mailan. Eta maila hontan, gertatzen zaiguna da hori, ikusten duzu hor 2016an orduan egin zen, diagnostiko hori, natura ondaren diagnostiko egin zenean, ikusten da baso guztiak daudela egoera txarrean. Eta hor jartzen duen bezala, basogintza edo basoan egiten diren lan horiek dira, basoak lehen da bizi, suntsitzen dituztenak. Gero, gehiago sartzen baldin bagera, basoak ere desberdinak dira. Pagadia ditugu, ariztia ditugu, altzadia ditugu, artadia ditugu. Baso desberdinak daude, baina baso desberdin guzti horien egoera, hori ikusten den bezala, egoera hori ez da egokia, desegokia da, kasu guztietan. Europako habitat arteztarauak behartzen du, Europa guztian, estatu guztiei behartzen die, gure kasuan autonomi erkidego bakoitzean egiten dira, interes europarreko habitaten konservazio egoera neurtzea. Eta neurketa hortan, bi aldiz egin da, hori ikusten duten bezala bat egin zen 2013an, eta bestea 2019an, eta bietan basoen egoera gure autonomi erkidego hontan, denetan baso guztien egoera txarra da. Zergatik, eta hemen dago, hemen mapa hontan duzue, arrazoi handienetako bat, eta da,
batez ere Gipuzkoan da Bizkaian, hor ikusten duzuen bezala, baso handirik ez dago. Kolore horiek bakarrik esan nahi dute, basoek ze azalera duten. Orduan, guk hemen aristi bat, Otzarbei ikusten dugunean, Bergan esaten du, baina Gipuzko guztian da Bizkaia guztian edo gehienen ikusten duguna, ezkenean dira oso azalera txikiak. Azalera handia ikusi nahi baitugu, mehun behar dugu Arabara edo aldamenean dugu Nafarrora. Hor bai ikusten ditugu, hor berde ilunean ikusten ditugun horiek, baso handiagoak, azalera handiagokoak. Eta basoak zerbait izan nahi badute, batez ere bere egoera eta bere ezaugarrien aldetik, azalera behar dute. Txikietan, pentsatu dezagun, oain hemen ugaritzen ari dian, basurdeak, orkatzak, eta horiek ere bizitzeko azalera handia behar dituzte, eta hori bestela, basuan bizi diren landare eta animali asko. Orduan, azalera hori ez badute, ezin dute bere bizitza guztia egin. Eta hori da, pixka batez, maila handi batean, bai Gipuzkoan da bai Bizkaian, gertatu zaiguna, hori, galera, natura, ondare, galera hortan. Eta hala ere, hemen ikusiko dugun bezala, hortan jarraitzen dugu. Ez pentsatu horregatik, ikusiko duzu, horregatik hor gerditu gehanik, baizik, hemengo bideo honetan ikusiko dugun bezala, oraindik ere gauzak oso deseoki edo deseoroso jarraitzen dute. Ikusi besterik ez dago, hau Gipuzkoa da, ez da Bergara, da Azpeiti eta Zestua arteko lursail handi bat dagoena, kutsak daukana, eta begiratu zein den egoera, bai? Gezurre badirudi ere, oraindik, Gipuzkoan, horrelako, lehen esan diate, eta guain, aireiz bastante asematzen, orduan, oraindik ere, horrela tratatzen ditugu baso edo gure lurraren zatiak. Hau da, berez, eta hemen Deba Goiena inguruan, da Berga inguruan ere, leku askotan ikusten duguna, zaizkenean egurra ekoizteko, eta egurra ekoizteko erabiltzen diren metodo horiek horri ikusi ditugun bezala, ez dakit, beste mundu bat emate dute, baina egungo Gipuzkoa dugu baita ere zati hori. Orduan, importantea da baita ere azpimarratzea, askotan esan dugu, klaro, aizkerean basarritarrak dira, basarritarrak, terrenon jabeak direnak, eta nolabait, terreno horiek dauzkate, eta diru bat atera behar dute, hortik, zer gutxigo, hori da pixka bat esplikatzen dena. Gero, numeroak ikusita, numeroak beste zerbait ematen dute, edo beste irudi bat ematen digute. Orduan, hemen duzue, adibidez, erkidegoan, Euskadin, 3 probintzietan, oda, oain dela 20 urte, baina, ez da asko aldatu, nola baiteko, hori ez, propietateen jabeen sailkapena. Orduan, jabe batzuk, basarri gehienak, basarri asko dira, hori, 5-10 hektarea, 10 hektareako terrenua duen basarri gaia handia da, bai? Orduan, horrela sailkatuta ikusten dena da, jabeak txikiak, 5 hektarea baino gutxiago dauzkatenak, asko diela, 9.000 Euskadi mailan, bai?
baina kopurua ikusten duzu eguneko 55, erdia baino gehiago esan dezagun baserritarrak eta horiek dira batez ere. Baina denen artean, pinudien edo landaketen eguneko 17 bakarrik dute, 12 barkatu. Hau da, eta alderantziz, gutxi batzuk, 1000 eta gutxi, eguneko 8ak, pinudien erdia baino gehiago daukate. Honekin ze adierazten digute, dizkigu zenbaki edo kopuru horiek gaizkenean, realitatea beste bat dela. Hau da, badaude terreno asko duten jabe gutxi batzuk, hemen ikusi dugun kutxa horietako bat da, eta horiek dira nolabait, pinudi edo landaketa horien jabe handierak direnak, erdia baino gehiago dauzkatenak. Hemen ikusten dugun bezala. Orduan, danetan antzeko zerbait gertatzen da, hau da, nola banatzen dan, propietatea nola banatzen dan ikusita, esan dezakegu, baserritarretaz ez egiten dugunean, zati baten, hala da, baina zati batean bakarrik. Realitateak beste zerbait erakusten digu. Hemen duzue gauza antzeko zerbait, mendi publikoak eta mendi pribatuen artean, mendi publikoetan ere, oraindik kolifera gehiago dira, landaketa gehiago dira basoak baino, eta terreno pribatuetan zer esanik ez. Baino, terreno pribatuetan eta landaketan erdia baino gehiago, erdia behintzat, terreno 20 hektareatik gora, hau da, lurjabe handienak terratenienteak deitzen den horietakoak, edo enpresak, edo horrelakoak, dira horien jabeak direnak. Orduan, oain gutxi, gertatu da, eta horregaitik jarri dut hau ere hemen, ezkenean, oain gutxi, batzuk azaldu dira, badakizute urtero landaketak egiteko eta zainketak egiteko eta diputazioak diru bat jartzen du, aurten, iazko dirukin, ezkenean, batzuk gelditu dira kanpo, orain arte laguntza guztiak ematen zian, orain batzuk kanpo gelditu dira. Eta, protesta batzuk izan dira, eta horrelako zea batzuk, ezkenean, laguntzarik ez badago, politika hori ere, pixkat, erren gelditzen dalako. Orduan, zer gertatu da orain diferentea, orain arte gertatu ez dena, eta denok ezagutzen dugu, pinuak edo pinudiak eta leku askotan behintza beste kolore batzutakoa ikusten ditugu, gorriak ikusten ditugu, gorritu egin dira, gaitz bat sartu da, gaitz hori zabaldu egin da pinudi guztietan, batez ere, guri orain virus ditxoso honekin gertatu zaiguna baita ere COVID-arekin, hau da, genetikoki ere desberdintasun gutxi egotean, errez zabaltzen da, eta gazu honetan pinudietan eta errez zabaldu da, bai insinis pinuan, bai larizio pinuan, bakoitza bereakin, eta orduan, lehen garai batean, hemen jartzen duena, loro berde eta horlako zerbait eta zeak, oain bera etorri zaizkigu, bai? Eta horren aurrean, zein izan da, nolabait, reakzioa. Gure agintarien, bai Eusko Jaurlaritza eta bai diputazioen nolabaiteko erantzuna izan da hori, ikusten duzue, plangintza bat gaixotasun horren kontra, batetik ez dute, ez daukagu nahiko hori, bitartegorik hori egiteko, baina gero urrengo esaten dute, konforme, plangintza bat egin dugu eta bazen konpontzea eta horrelako gauzak. Baina izkenean, ikusten ari dena da, egiten ari gehiena gauza berdine egiten. Hau da, lehen pinua zena, oain pinua ezin bada, oain egiten dugu, hori, kriptomeriak edo horrelako koniferak eta eukaliptoa eta horrelako espeziak berriro ere. Hau da, egurra produzitzeko bakarrik balio duten landaketak. Eta hori da bultzatzen ari direna. Gertatzen dena da, eukaliptoen kasuan, adibidez Eusko Jaurlaritzakia, bai Euskal Herriko Unibertsitateko eta Arantzadiko nolabaiteko ikertzailei lan bat eskatu ziren eta horre garbi ikusten da, kaltegarriak diela eukalipto landaketa horiek eta bestaldetik baitugu arazoak zuteena bezala. Eta hemen Galiziako alkate honek esaten duen bezala,
olakoa gauza gertatu behar, Galizian eta Portugal izan ziren, orain dela gutxi izan ziren sute erraldoi horiekin, gertatu dena hori, jendea konturatzen hasi da, zerbaitek failatzen digu hemen, ez? Eta horregaitik, ekologi mailan, ekologista mailan, egiten, eguzki hemen daukagu adibidez, eta ez dut, oain da momentue gauzak aldatzen hasteko. Momentu egoki bat izan diteke, jaketa aldaketa dagoen, aldatzen hasteko. Eta zertarako aldatu, eta hori da bizkat hasieran esan duguna, zer diferentzi dago landaketa eta basoen artean. Basoak landaketak baino beste gauza batzuk ematen dizkigute. Gauza desberdinak ematen dizkigute. Eta hemen, konbo hontan, argazki hauetan ikusten duzue, zer eskatzen diogu guk basoei. Azkenean basoetaz hitz egiten ari gene, gure lurraldeetaz hitz egiten ari gera, eta lehen esan dugun bezala, gure lurraldean dugun ekosistema aberatsena. Ordu, gauza guzti horiek, hemen dituzuen gauza guzti hauek, basoi esker ditugu. Ez justu Bergaran bertan dauzkagun basoak, edo Itsasondon, edo Herrietan, edo Gipuzkoan, edo Euskal Herrian, mundu mailan izan dira, baina, bakoitzak eragin dezaken lekuan eragin behar du. Orduan, aire garbia nahi badugu, ura kondizioetan nahi badugu, beste parretxikua nahi baditugu, biodibertsitatea nahi badugu, gauza guzti horiek, horri ikusten ditugunak, eta gero idoiak esplikatuko dizkigunak, azkenean basoak ematen dizkigun onurak dira, zerbitzuak onurak dira. Eta basoak gauza bat du beharrezkoa. Basoak ez da bakarrik zuhaitzak, baizik zuhaitzen azpian dagoena. Eta bizitza mantentzen duena lurzorua da. Eta lurzorua bizirik egon behar du. Eta lurzoruan milaka, milioika bakteria, ontxo, mikroorganismo pilo bat daude, hori materiaren zikloa eta energiaren berrikuntza ematen dutera. Baina horrela tratatzen badugu, lehen bideoan ikusi dugun bezala, lurzoru hori galdu egiten da, eta lurzoru hori galtzean horren gainean dagoena ere galdu egiten da. Gertatzen dena da, lurzorua egiten da, baina denbora asko behar du horretarako. Eta guk kapazia denbora gutxian desegiteko hainbeste urte kostatu den gauza bat. Hau da, lurzorua egiten da ikusten duzuen bezala, baina hamarkadak ehundaka urte behar ditu berriro ere bere onera etortzeko. Eta guk urte gutxitan desegiteko kapazia. Oain behiratu Gipuzkoako datuak dira, eta ikusten duzue urtero, 4 milioi terdi tonelada lur galtzen dira. Eta Euskadiko baso plangintzak dionez behintzat, 56.000 hektarea ditu Gipuzkoan, hau da, Gipuzkoko laurdena baino gehiago, 100.000 hektarea eskaz ditugu, 56 laurdena baino gehiago, higadura arazo handiak dituen lurretan dago. Orduan, oso normala da, hemen beran ikusten duzuen, argazki txikian ikusten duzuen, errekak edo ibaiak horrela ikustea, ebipiskat egiten duenean horrela gertatzen dira, eta, karo, hori dena itxasora dihoa, eta hemen behin itxasora junezkeo, itxasoko zati, kostako zati hori errekak ibaia bukatzen direlekuan, ikusten duzue, hori da, lurretik galtzen ari geran lurzoru hori. Eta, klaro, horrelako praktikak dira, lurzoru hori galtzen laguntzen dutenak. Orduan, zertagoaz honekin, hori, landaketak eta noski lurjabeak diru bat edo errendimentu bat ateratzea bere lurretik bidezkoa da, baina bidezkoa da baita ere eskatzea edo esatea zer ari gera galtzen. Irabazten da bai, baina galtzen ere ari gera, lurzorua galtzen ari gera adibidez. Orduan, hemen ikusiko dugu, Gipuzkoan, seguimos construyendo la destrucción del futuro, da, bafalda egiten zuekin horrena, eta begiratu ze gauzak, momentu bat, ze gauzak gertatzen ari zaizkigu, ari dian, hori bideo egiten dituztenak eta gauza txukunak egiten dituzte, eta behira, ze gertatzen ari zaigun, eta hau, Gipuzkoatik atera gabe baita ere, ikusi momentu batean.
hodeiak daude, itxasoan txalupak, zapatak guztiz. Bueno, ikusten duzue, hau da, azkeneko euritean, euriteekin ateatako irudiak, eta Gipuzkoa da. Ez da urrutia joan beharrik, Gipuzkoa da, bai? Orduan, honen aurrean zer, eta hori da pixka bat hemen azaldu nahi genuena, honen aurrean zer. Berga etortzen balin bagea, Bergan udalarri handia dauka, handia esan nahi dute, Gipuzkoa deneako. Orduan, gertatzen zaiguna da Bergan ez dagoela horrelako beste herri batzutan, Oñati baten edo Arrasate baten dauden olako alturak eta mendiak eta nahiko laua da erlatiboki, loski. Eta orduan, hemen ikusten badugu, Debagoienako lurralde zatikako plana, antolaketa, lurraldearen antolaketa egiten duena eskualdeka, hemen ikusten duzuena da, ezkerean, babesteko dagoen planteatzen den lurralde bakarra da hor ja Antzuola eta Eskoitikin da hor muga egiten duen hori Karakateraino dijoan mendi sail hori hor berdean jartzen duena. Eta gero horian azaltzen dienak, hemen badago horre Angiozarraldean basoa berreskuratzeko leku txiki bat, ikusten duzue lurraldearen, Bergako lurraldearen zatia handiena ez duela ezer esaten. Hor dago eta bate garrantzirik izango ez balu bezala. Herriko antolaketa plangintza begiratzen badugu ere, antzeko zerbait ikusten dugu. Hor berdean azaltzen dena dia basogintzarako besterik gabe jarritako lurrak, horian azaltzen diena dia nekazaritzako lur bezala jarritakoak, eta hor berdin, han eskubiko muga hortan ikusten duzu, hau ja udalatxaldea da, baina hor ikusten duzu, leku bakarra, naturaldetik importantzia ematen dietena, hango dozea hori dela, eta ez dagoela besterik. Hori da, herriko arauetan ere, hemen lehen esan duguna Angiozarralde hortan zatitxo bat, Asentzio alde hortan, eta kitxo, besterik importantzirik ez balu bezala. Bain egin berria du Aldundiak olako lan bat, azpiegitura berdea, Gipuzkoako azpiegitura berdea, eta horria gauzak aldatzen dira. Azpiegitura berdean dira, importantzi gehiago ematen dira, baita ere, Bergan barruan ere ikusten duzu hor, azaltzen zaigula berde hortan, hau da, azpiegitura berde hortan sartzen dien lekuak, Bergara mailan ere, beste irudi bat ematen digu, bai? Horria saltzen dian, konpondu behar dien gauzak. Hemen, abibeda hondiko trena dugu, autopista dugu, autobidea ditugu, mila gauza horre zehatzen digutenak. Orduan ja, beste irudi bat ematen digu. Eta, klaro, dana bezala, hau historia baten ondorioa da. Orduan, hau da, 1945 ikusten dugun argazkia edo genuen argazkia, hor saltzen dian, zurizka azaltzen dira horiek denak soroak dira, soroetan batez ere lehen egiten zen hartua garrunakin, eta gero neguan arbilak eta erremolatxak eta horrelakoak, eta horiek soro horiek dira, garai hartan gari egiten zen baita ere, hori egiteko gerra ondoreneko urteak dira eta gari irinik etzegoen, bertan gari egiten zen hori izateko, oain paisai guzti hori aldatu egin zaigu. Etorriko da. Paisai guzti hori aldatu egin zaigu. Eta lehen soroak zirenak, orain asko belardi bezala gelditzen zaizkigu, belardi larren ibiltzeko, behiak eta ardiak eta horrelakoak, eta gero beste guztia ikusten duzue mantxa ilun horiek, gehienak pinuriak dira. Orduan, bi belaunaldi izan dira, tartean dienak, baina belaunaldi horietan paisaia erabat aldatu da. Erabilera, lurraldearen erabilera erabat aldatu da. Orduan, gaur egunen, ikusten duzu ezkenean gelditzen zaizkigun, Bergan gelditzen zaizkigun basoak 14 bakarri dira. Lurralde guztiaren 14, pentsatu 7.500 hektarea ditu Bergak. Eta erdia baino gehiago, horre bosques de galeria, hori bosques de plantación deitzen duena,
hau da, landaketak dira erdia baino gehiago, herriko udalerriaren erdia baino gehiago hartzen dute. Bai, hori da pixkat egoera. Bale? Bueno, eta, klaro, horrekin ikusten duguna da, produkzioan daude, ematen dute. Zer ematen du, pinuri batek ematen duena, egurra, bai papera egiteko edo beste erabilera batzutako, eraikentzan erabiltzeko. Karo, ekonomikoki ere, numeroak ez dira izugarriak ez dira, baserritarrak orokorrean kejatzen dira, eta basogintzak importantzia asko galdu du. Baina, kasu honetan, ikusten duzu, Gipuzkoan, erkidego mailan, egurra intensiboan jartzen du hor, intensiboa. Gaur egun oain arte egiten dena, egurra bai pinuakin edo kalifituekin, numeroetan begiratuta hektarea urteko, oain pinu egin gutxiko, gaitze jo ezke, oaindik hori ere galtzen da, hori gateatzen dira, numero hori gateatzen dira, 175 euro hektareako urteko. Honek esan nahi du, Gipuzko osoan, terreno pribatuak eta terreno publikoa dana batea hartuta, 15 milioi euro ematen dituela, egurrak. 15 milioi dirua da. Batek ukitzeko dirua da, baina pentsatu Gipuzko osorako, Gipuzko ekonomian 15 milioi, beste zea bata. Eta, klaro, hemen ikusten duguna, azkenean, oain itxasondo esan dut, itxasondo horregera, oain perretxikuekin, ultzamako kotokuekin, eta ultzamaian neurtuta dauzkate, produkzioak, batez ere aristiak eta pagadiak dira, aristi eta pagadietan, ontsuetan, ontsuak, oain saldu egiten dira, orduan, salmenta hortan, zenbat diru atera daiteken kalkuluak eginda, beraiek ez dute, pagadietan, 100 euro ateratzen dira perretxikuetan. Orduan, erdia baino gehiago da, eta basoa mantenduta. Baina beste erabilera batzu daude, lehen esan duguna, ura. Ura aizkenean da baliabide bat zaindu beharrekoa. Eta oain, entzungo zenuten, klima aldaketa dela, eta klima larrialdia, gure lehendakariak esan zigun, Euskadi klima larrialdi egoeran dago, arazoetako bat ura da. Eta ura nahi badugu, eta ura baldintza honetan, da ura kondizioetan nahi badugu, basoak ere mantendu beharrean gaude, ez landaketak, lurzoruak mantendu beharrean gaude. Orduan, karo, ura, eta hemen, bergan, Urkulu duzue, eta beste leku batzutan, beste urtegi batzu ditugu, baina urtegietan biltzen den ura denok pagatzen dugu, baina hori ere lurralde batetik dator, eta kalkuluak ere berdin egin daitezke. Eta adibidez, hori da Añarben, Gipuzkoa mailan egindako kalkuluak, eta uran bakarrik ere askoz diru gehiago ateratzen da, ez propietarioentzako, baizik beste era batera, lurralde berdinetik. Eta gero, beran ikusten duzu, azkenean, amerikanuak ere, bere gauza honak eta txarra dituzte, danetik, dano bezala, gauza bat egiten dutena da neurtu. Eta gu baino asko zoreto gauzak neurtu, eta ekonomikoki ere neurtzen dituzte. Eta hemen ikusten duzuen bezala, azkenean, basoetatik ateratzen den ekoizpena, horre gorrian jarri dituzena, hori da, egurretik ateratzen dena, eta lehenaoko gauzak, kliman erregulazioa, edo urarenak, eta horrelako gauzak, askoz balio gehiago dute, egurretik ateratzen dena baino. Baina, hor eskubian jartzen duen bezala, aukeratu egin behar dugu, gauza bat egin behar dugu, edo beste biak batera oso zaila da. Edo behintzat, banatu egin behar dugu leku batzutan gauza batzuk, eta beste batzutan beste batzuk. Orduan, gaztaina nahi behar ditugu, eukaliptuak ezin ditugu jarri, hori da pixkat. Zerta ekartzen gaitu horrek, aizkenean bi, gutxienez, gero beste batzuk ere badaude, baina hori ez, nola baiteko, lehen esan duguna gauzak 1945 aldatu dira, orain arte aldatu dira, hemen ere beste salto bat ematea tokatzen zaigu, beste aldaketa bat ematea tokatzen zaigu. Zergatik, aizkenean, hor jartzen duen bezala, lurraldea da, kapital estrategiko bat, lurraldea,
oain importantzirik ez diogu ematen, edo daukan importantzia ez diogu ematen, baina etorkizuneako gero eta beharra handiagoa izango dugun kapital bat da, bai? Eta etzaiku komeni etekin azkar batzuen bila suntsitzea, hau da, etzaiku komeni lurzorua galtzea zergaitik, gure bizitza ere hortan oinarritzen dalako, bai? Eta gero besteletik, ja apustu garbia egitea, lurraldea herri ondaso bihurtzeko eta bere ahalmen guztiak adierazten laguntzeko. Gure ondorengo bizitza asegurua baita, hau da, bizitza mantendu nahi badugu, etorkizuneako gure ondorengoei ere zerbait hona utzi behar badiegu, apustu bat egin behar dugu baita ere. Orain da momentu aldaketa hori egiteko. Eta horregaitik, gaude hemen, horregaitik, ez da beste, orduan, hemen ikusten duzu bezala, kukubaso, bergan, eta, bueno, antzeko zerbait egiten ari gara, leku guztietan landaketak egin, basoa berreskuratzen zehatu, hemen dituzue ekimenak leku desberdinetan, Gamizen, Oñatin, ez dakirun, herri asko ari dira mugitzen. Batez ere, eta pena da, baina hala da, Eusko Jaurlaritza eta Diputazioetik beti laguntzen da, laguntza badaude, baina ez dute behar bezalako edo nahi bezalako laguntza edo bezala ematen. Arrazoi desberdinak egon daitezke, egon ditzakegu konformego edo gustuago batzukin edo bestekin edo nahi duzu bezala, baina bueno, hemen Atxondoko herritarrak egin zuten olako bideo bat baita ere, eta izkeneko bideo bat erakutsiko dizuet, bueno, esaten duguna, egon gaitezke gutxi edo gehiago ados hemen bakoitzak adierazten duenakin, baina bueno, bakoitzak bere arrazoiak izan dezake basoak berreskuratzeko. Eta hemen jasotzen dira horietako batzuk. Ikusten ba, eta bai. Mendizen korrika egi guztetan jakun noi, basuetan sartu eta bertako useine sentidu gurogu. Azken finien, herrien instalazio goki batzuk eskatzen dugu zen moduen, baso osasuntzu batzuk begure dugu, bertatik kirolaz disfrutetako. Mosketak direla eta 15 urtero basoak guztiz aldatzen dira, eta gure bizi horrak euren benpe usten dugu. Mendizen korrika egi guztetan jakun noi, basuetan sartu eta bertako useine sentidu gurogu. Azken finien, herrien instalazio goki batzuk eskatzen dugu zen moduen, produktuak eskuratu alizeteko, erlezainok paisaia anitzak, ardoguz paisaia aberatsak, eta batzutan gure inguruen naiz eta oso berde ikusten dugu, benetan esalike basamortu berde baten inguruen bizi gaiena, nahiko paisaia pobreak dira. 1000 lorietako estizek jaso gure badoguz, 1000 koloretako basuek Nubet jelai da, bi batea izia da, horregatik ez talde zer ulertzen. Barkatu, Mendizen korrika egi guztetan jakun noi, basuetan sartu eta bertako useine sentidu gurogu. Azken finien, herrien instalazio goki batzuk eskatzen dugu zen moduen, baso osasuntzu batzuk begure dugu, bertatik kirolaz disfrutetako. Mosketak direla eta 15 urtero basoak guztiz aldatzen dira, eta gure bizi horrak euren benpe usten dugu. Ez dugu bukatu nahi, ez da eukalipto artean ibiltzen, ez da euren benpen egoten. Erlezaintzako produktuak eskuratu alizeteko, erlezainok paisaia anitzak, bardoguz paisaia aberatsak, eta batzutan gure inguruen naiz eta oso berde ikusten dugu, benetan esalike basamortu berde baten inguruen bizi gaiena, nahiko paisaia pobreak dira. 1000 lorietako
estizek jaso gure badoguz, 1000 koloretako basuek be biherko doguz. Panarran, bertako basuen alde gauz. Bertako egurren biharra ikusten dugu Panarran, gure labian erreteko. Ekarteko handiziar eta gaztetako diru eta gasoia transportien. Guraso bezala, baso bizien alde gaude, heziketarako eta aisialdirako ematen digun aukeragatik. Beste alde batetik, zer etorkizun utzi nahi diegu gure aurrei? Lurriak edo baso biziak. Gu garbi daukagu, baso biziak. Hemen nahiztari jok, baso biziaren alde gauzela, batez be oiogortare jok, oiogorrak handeuki beruen bizilekue, eurek janarizean topeten dabe, eta hori, eukalituek azken baten dakar zikutie eta da hanez dago janaririk. Bertako arbolie eta baso bizizi bidul. Geure inguruen dan eukalitu josten badugu basue, azken baten dana zikutie eta azken baten txoriek janerik ez dugu eta han oiogoro barik garatu dira. Neu, baso bizien alde nau, arrazoi asko gaitik. Eta zuhiltzaile moduen arrazoi bat dauket eta arrazoi hori zuti edie. Badakigu indela 30 urte inguru hemen menbai inguruen eta zerra errezan, pinula aldaketak egon ziren bat destinatzien eta dana errezan, gero guztion diruakin hori dana konpondu behar. Orain eukalituarekin gauza berdina egiten gabiz, eta akatza handiagoa da. Eukalituaren zutiek asko bortitza badie, orduen ez gaitxe esan barriro be, akatz berdinen sartu eta 1000 koloretako basoak behar ditugu horretarako ere. Ikusten duzue, eskenean, egon dezakegu ados edo gehiago edo gutxiago hemen azaltzen dien arrazoiekin, baina denok izan ditzakegu gure arrazoiak hortarako. Eta batez ere orain ikusten haitu gehianak eskenean beste 1000 gauza egon daitezke, hemen azaldu dira batzuk, atxondokuak egindakuak, hemen aldamenean dagoen aran bat baita ere, baiara bat, horri bat, eta antzeko zerbait. Paisai hauek dira galdu ditugunak, hau Añarbe da adibidez, horre errenterin eta errenteriko partean, eta, hemen da zerbait galdu duguna, eta, kukugaso, eta horrelako iniziatibakin eta, pixkate berriro ere berreskuratu nahi ditugunak. Eta hori, esan dakoa, txanda guain, bai, zuena, hasi beharren gaude, eta hori, dena dela, lehen esan dakoa, idoiak esplikatuko digu orain, baita ere, nolabait ingurumen hezkuntza horretatik, nola bideratzen den Oñatiko Natura Eskolan, eta ze importantzia duen basoak baita ere alde hortatik. Zein da zuria? Atzalde hon. A ver. Asmatzauten neupe. Hoixen, neukoin azalduko dutzuetena da, alde batetik Natura Eskolan zeitzen dugun, baina beste batetik orokorrian, basoak ingurumen hezkuntzan ze garrantzia daukan.
Bai, eta, bueno, kukubasotik jaso ginuanean hitzaldio prestatzeko proposamena, Natura Eskolako lantaldian komentu nebanean, pentsau ginuan, kontxo, basoa ingurumen hezkuntzan. Ikusten duzu hor parentesi artean jarrita dagola, eta esan ginuan ez, ingurumen hezkuntzan ez. Ze basoa bakarrik ingurumen hezkuntzara murriztia izango litzake, esparru zabal bat kentzia eta oso gauza konkretu batian oinarritzia. Orduan esan ginuan ez. Basoa hezkuntzan, takitxo. Eta gutxi gora bera hoxe da, azalduko dutzuetena. Bai? Bueno, ez noia berri dorrapikatzera Iñakik esan dakuak, ez? Hasiera batean basoan ezteko, jakinbia da, zer dan baso bat. Eta Iñakik ondo azaldu da den moduan, ba hoxen, ez? Garagar soro bat, zelai ekosistema bat ez da moduan, edozein landaketa, edozein zuaitz landaketa, ez da baso bat. Bale, basoa, Iñakik dutako moduan, oso sistema komplexua da, adin desberdinetako zuaitzez osatuta, bioanistasun sendo batekin eta elkarrekintza oso komplexuekin. Bale? Eta basoan ezteko, edo basoan eziketa bat emuteko, baso eukibiu gertu, eskura. Bai? Hau da, Bergarako kasua, edo, Oñatiko kasua baitza, benetan, basora joateko gogoa baldin badaukagu bertan eziketa bat itxeko, eskura, oinez joateko moduko basorik, oso gutxi dago, hemen ingurutan. Eta orduan, hoxen, Iñaki Kontxe aipatu daben garrantzia hori, ez? Udalerrixak, bertako lurrak eskuratzeko bihar hori, bertan basuak sortze aldera. Ez bakarrik mendingurutan, leku garaietan, erdigunetan bebaitza. Hau da, dozein momentutan, kotxerik hartu barik, edo beste garraio biderak hartu barik, oinez joateko basuak derrigorrezkoak dira, bertan eziketa bat aurrera analizateko. Eta hoxe, zeatik basuan ezi. Basuan ezaten dutenean, basua eta natura bixen arteko nasketa bat egingo. Gure kasuan, gure ekosistema garrantzitsuen hemen, gainera, baiaran aranean basua izango litzake. Baina, basorik ez dauken lekutan, beste baliabide batzuk, natur baliabide batzuk erabiltzen ditue, ingurumen eziketa, edo naturan eziketa itxeko. Ondartzatara joaten da jentia, ero DS-etara, edo holako beste ekosistema batzutara. Ordan, naturan eztearen onurak zentzu dian, azalduko dutzuetolan laburrian. Garrantzitsuenetariko bat da, alfabetizazio berdea. Eta, zer ote da, ez? Alfabetizazio berdea, ez dakit sekulentzen duzuen terminu hori. Eta hori ulertzeko, ariketa txikitxo bat proposatzen dutzuet dan hori. Ez dakit gogorik eukiko zuen ariketetarako, baina, hortxe doia proposamena. Minutu erdixian, 30 segundu ingurutan, gai izango goinake gure basotako 10 animali izendatzeko edo gogoratzeko. Ingo, ariketa hori? Ez haitxut ondo ikusten, prest? Venga, tale. Hasi pentsatzen, a ber, zeuren akordura 10 animali izen etortzen jatzuen. Basoetakoak, izan miadia eta geuriak. Bale? Listo? 30 segundo pasako zion, ez da? Zeintzuk izan zate gai? Zaitik eteratzen dagoen ekorremiz ezarata? Zeintzuk izan zate gai 10 animali gurura ekartzeko? Jaso ondo bezuak. Ganoraz, goguakin. Hoi da. Bale. Oin jetxi bezua, naturzientziekin harremana aukido zuen, ikasketaz edo harremana aukido zuen horrek. Jetxi bezua, zuek ez dozue kontatzen hor, konput horretan. Eta 60 urtetik gorakoape jetxi bezua. Zema gelitzen zate? Bat. Nik hemen ekarri diotzuet, hoxan, gure basotako animali batzuk. Burura etortzen dian lehenengoak normalian ugaztunak izaten dira, gero egaztixak. Baina gainontzeko xomorro horrek
anfibion, arrasti, ornogabe, eta horredanak, horrekin sekula santan ez bakordatzen, orokorrian, bale? Bueno, bestarik eta txikitxo bat. Bueno, oin, gure basotako 10 landare, bale? Venga, beste 30 segundu. Kiko zuez. Iñaki zuez. Bai, listo? Bueno, zenbatek, 10 landare. Bat, bi. Natur zintzietako jentiak, bezua bera. Eta 60 urtekoak, bai. Zenbat gelditzen ga? 0. Inor. Bai. Bueno, hemen batzuk, landare batzuk, bale? Gure basotako hainbat landare. Orokorrian, lehenengo etortzen jakunak burura, zuaitzak. Bale? Eta gero ja gainontzekoak belarkarak, goroldixuak, hepatikak, iratzeak eta horrek, normalian sekula santan, bale? Likenapez eta barrak. Beraz, zer da alfabetizazio berdea? Bauxe, naturaren ezagutza. Bai, hau da, jakitzia irakurtzen, ez, natur inguru baten gauzela, kasunetan basuan, irakurtzen jakitzia, zer daukagun inguruan. Bai, izena jartzia espezie desberdineri, eta ezagutzia, bertan pasatzen dian prozesuak zentzuk dian. Bale? Hau da, naturan inguruan, alfabetizauta egotia. Bale? Eta naturaren ezagutza horrek zer sortzen dago, ez, gure inguruan, ze onura sortzen dago alde batetik, hoxet. Naturarekiko atxikemendua eta zaintza. Hau da, jakitzia identifikatzen inguruan ze izaki bizidun daukagun, olakotxe konexio bat sortzen dozku, izaki bizidun horrekiko, eta zaintzarako gogo bat sortzen dau orokorrian. Bestalde batetik, ahosko ondaria gordetzeko aukera bat da. Izen zientifikotatik eta euskara batuko izen horretatik kanpo, udalerri danak daukagu gure izen propioak. Hainbat izaki bizidun izendatzeko geure izenak. Orduan, ondare kulturalan babesabe hortitxik emoten da eta mon leike. Eta bestalde batetik mundu ulertzeko bidia emoten dau. Munduan emoten dian, emat prozesu ulertzeko bidia emoten dau. Orduan, naturaren ezagutza horrek, azken finean lortzen dauena da, hortzek jartzen daben bi esaldi famoso horrek, ez? Ezagutzen dugun amaitxe dugu eta maitatzen dugun hori babesteko joeria daukagu. Motzian esan da, ezagutuz maitatu eta maitatuz babestu. Hau da, gertutik sentitzen dugun eta gertutik ezagutzen dugun horrekin konektatzen dugu eta sortzen dozku premia bat hori babesteko. Baina, lehengora etorritza, ezagutzen kontu horretara, biztakua da, hemen ze pasau dan, ezta? Apenas ez gai izan izendatzeko 10 landare eta animali gutxi batzuk izendatu ditugu 30 segundutan. Eta hori da gaur egungo realidade gordina. Hemen ekarri dutzueten argia egunkariko 2 artikulu honetan, bata 2018koa da eta bestea 2017koa, urte batzu pasau dira, eta erakusten dabe naturaren inguruko jakintza maila zenbatekoa da. Kasu honetan, ikasleari zuzendutako ikerketak izan zian. Baina, ikusten dozue, orokortu lekela gizarteko olako esparru zabal batera. Eskumako artikulua 2018koa da, eta hor neurtu zena izan zen, Euskal Herriko 1000 ikasle ingururi, egin jakuen, dikzeguerindako galdera berdina. Izendatzeko, euron inguruko 10 landaren izenak. Eta ikerketa horren emaitzak, izan zian, gutxi gora bera, 5-6 landare izen izendatzeko goiziela bakarrik. Baina igual gordinena da aldamenean jartzen daben beste kuadrotxo horretan jartzen daben hori. 80% ezala gai gure zuaiz arruntenak identifikatzeko. Lizarra, pagua, artia, altza, pentsau izue, zelako egoran gauzen momentu honetan. Eta eskerreko artikulua berriz, animalisen ingurukoa da. Animalisen ezagutzari buruzkoa.
antza, 2002an Cambridgeko unibertsitateak inzeban olako txikerketa bat, lehen hezkuntzako ikasliekin, eta konturatu zian, ikasle horrek Pokemon personajien izenak, ez dakit zentzu dira, baina, horren izen gehiago ezautzen zituela, inguruko animali eta landariak baino. Hori, erresuma batuan. Baina gaurera etorritza, antzerako ikerketa bat inzan, antza, eta hor konturatu zian, hiriburutako ikasleak, askoz be ezagunagoak zituela oian tropikaletako eta sabanetako animalixak, bertako animalixak baino. Orduan, egungo ezagutza, zoritxarrez, ikerketa danak adierazten dena da, azken hamarkadetan, galdu dugula izugarrizko naturan inguruko ezagutza. Eta Iñakik ipatu da moduan, kuriosua da, baina bi belaunalditan galdutako ezagutza da. Hau da, oindala bi belaunaldi, gure ingurutan askoz be baso gutxi hausauan, baina naturan inguruko ezagutza askoz haundixagoa zen. Ikusi dugu hor zoruak eta beste landaketa batzuk eta egon ziala, beste guztiak eta mota batzuk, baina bertako argazki izan agertzen da moduan, lurrari lotuta bizi izan jente hori, nire aita amak. Baina, gaur egun, zuaiz landaketa mordo bat egon arren, gure bizimodua horren behazte aldatu da, horren behazte urrunduga naturatik, ezagutza hori galdu dela oso epe laburrean. Eta hor badago, Einautagirrek esaten da bene esaldi bat, artikuluan, guk geure buruan naturatik kanpo ikusten dugu, baina gure gurasoak naturaren barruan daude eta egon dira. Hori da benetan konexio hori, edo konexio falta horrek sortzen dau alfabetizazio berde horren bidea. Hau da, deskonexio horrek analfabetismo batera eroaten gaitxu. Naturarekiko analfabetismo batera. Orduan, hor badugu ze pentsago, zuen berreskurapen horretan. Naturaren ezagutza horretaz aparte, naturaren estearen onurak beste mordo bak dira, alfabetizazio horrekin lotuta gongo litzake bigarren puntua, sentsazio antropozentrista batetik ekozentrista baterako pausua emoteko askoz be, pausu errezagoa emoti izango litzake, sormena lantzen da, abstraktua ikusgarri bihurtzen da, natura eremuan, naturako inguruan, eta osasuna askoz, osasunari begira dano dakigu, ingurune natural baten egotiak, edozein aktibidade fizikoina edo bakarrik ingurune natural batek dauzkan baldintza, aire garbi baldintzak eta olako txinguru batian, obesidadia biti begura edo gizentasunari begira, horretaz gain, alergiak murrizten dira, ikusmune motrosidade arazoak lagundu itzen ditu, heziketan, hezkuntzan, hiperaktibitatea eta dauken ikasle edo jendeantzako lagungarri izaten da inguru natural zabal batien ibiltzia, egotia. Naturak eskaintzen dituan baliabideak danontzako dira, hor dagoz printzipioz danon eskura, harreman sozialak eta ongizatea hobetzen diala demostrauta dago, eta berdintasunean ezten da. Hor ez dago genero bereizketarik ez materialetan, ez espaziotan, eta inguruan. Orduan, ikusten dozue bezede izugarri zera dauzkala. Konkretuki eskolara begira, Eskolarreko Unibertsitatea 2017 urtean inzeban ohiko eskola eta baso eskolen aldeko bizin arteko ikerketa bat, eta hor hainbat ezaugarri edo aldagai aztarte zutxuan, eta emaitza orokorra izan zen, goizan jartzen da bena, ikasleen jarrera, motivazioa eta komunikazio gaitasunak hobetu iten diala. Baina oso nabarmenak dira hor gorriz azpimarratutako aldagai edo ezaugarri horrek. Euren arteko harremanak askoz hobiak dira baso eskola ereduan, ohiko eskolan baino. Ingurune naturalen ezagutza, pentsau izue, bikoiztu iten da, baso eskola baten ereduan. Naturzientzian ezagutza, antzerako. Eta motrizidade kontuekin lotutako gaiape bai, asko sobiak dira baso eskola eredu batian. Orduan, zergatik ezi basoan, hortxe arrazoi guztiak.
Eta orduan, basuan ezi edo basoko hezkuntza hori dano dakigu, danontzako onurak besterik ez dauzkala, baina, norentzat, zeinentzako inbia da hezkuntza hau. Bakarrik eskoleri begira inbia da edo zeintzuntzako. Hezkuntza, hor ikusten duzu, bi definizio jarri ditu, baina, biztakua da. Biztakua da bakarrik hemen eukidugun erantzuneri begira, ez? Hezkuntza danontzako izan beharko litzake. Ero dano gauz, hezkuntza horren biharrian, hobeto esan da, bai? Ume zein heldu, bale? Eta zela egiten da, herritarrari begira, gauzarik errezena da, basora jun eta eon, bai? Ez egon momentu baten, hau da, basora jun, egon, bakutzak horre, atxondoko kontu horretan ikusi du, bakutzak bere guztuekin eta bere afizioekin. Baina, igual, ingurumen eziketara begira edo lakotxe hezkuntza luze bati begira, ez? Igual, hobeto, hobia izango litzake joan, egon, askotan jun, askotan egon gurozu moduan, nahi dozu moduan. Horri pintzen da moduan, jolasten, libreki jolasten, pasiatzen, pretxikutan, danadalako bat, baina izan da oso jarraixan. Jarraixan eta denbora luzian, holan lortzen da benetako heziketa bat. Eta horrek sortzen dau, benetan inguru horrekiko kuriosidadia. Urte sasoiak pasatzen doia zen neurrian, ikusten duzuz pasatzen diazen aldaketak, kuriosidadia pizten da, kuriosidade horrek ezagutza baterako emoten dutzu ez bidia, eta ben ja ezagututa balen esan dakua, zaintza baterako grina hori pizten dau. Orduan, importantiena, basuan esteko, basuan egotia. Edo zein eguraldi dalata. Horre, Europa iparraldekoak, baso eskoletan aintzin dira izaketa izan zianak, eurok esaten dabe, ez dagoela eguraldi txarrik. Erropa txarrak dauzela, besteik ez. Ondo jentzieta joan ezkero, euritxan begon leikela lasai asko. Behin ja, basora joaten gala, eta barrak ez da gure grina horrek, eta gure kezka horrek, eta piztuta dauzela, eta barba, sendotu inleizke, gaurko moduko, itzaldisekin adibidez, itzaldisek diala, zuaitz landaketak diala, hausolanen bidez, irteren bidez, irterak idatuen bidez, azken finean, aldamenean baldin badaukazu baso inguru horretan edo natur inguru horretan dakixen bat, salpenak emuten, transmisioa askoz behazkarragoa da. Askoz behazkarragoa, erosuagoa, empatikoagoa, orduan, aproposena lagun artian ikia eta dakixen jentiak bide lagun baldin bada, askoz hobeto, eta formakuntza ikastaruak. Hori publiko orokorrari begira, hau zein heldu. Baina eskoleri zuzenduta, konkretuki baso hezkuntza eskoleta zuzenduta dagoenak, badago eredu bat, ona be etorri dana, eta poliki-poliki geroz eta indar gehiago hartzen da biena, eta baso eskola eredua da. Hemen ikusten duzue, Europa mailan zer herrialdetan dagoan, nahiko esarrita, hor Espainian jartzen du, baina Espainian egizazan da, homologoak oso gutxi dauz, ez dakit bi irudian, homologautakoak baso eskolak, baina mundu mailan, estatu batuak, Hego Korea eta Japonen be baso eskolak existitzen dira. Eta, baso eskoletan zer egiten da, baso eskolak euron eredua da natura izatea euron ikasgela. Baso eskola esaten da, basua daukenak inguru batian, edo basora doia zenak. Baina, badago, Alemanian eta hainbat lekutan basua auki biharrian, kostaldeko udalerri batzutan, ondarre eskola edo olako kosta eskola edo olako izen bat hartzen daue. Hau da, kontua da, naturan egotia ikasturte danian, aire librian. Olakotxe eguraldi oso txarrak edo muturreko baldintzetarako ukitzen dabe orokorrian olakotxe eraikin txikitxo bat, babes moduan, baina bestela orokorrian eurixa baldin badabe aire librean egoten dira. Gehienak, ero danak aurre hezkuntzara zuzendutakoak dira, eta gutxi batzuk aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza eskaintzen dabe.
Orduan, ez da be, hezkuntza formal guztirako eskaintzen. Orokorrian, aurre hezkuntzara zuzentzen den eskola eredu bada. Eta batez be aurre hezkuntzan, jolas libreari emoten duze kriston garrantzia. Eguneko jarduneko portzentai handi bat jolas librerako izaten da. Jolas librea, hau da, hezitzaileak goten dira eurokin, ikasliekin, begiratzen, ikusten, zelan ibiltzen dian jolasian, euron artean ze harreman sortzen dian, ze konflito sortzen dian, ze azarrealdi edo zelan konpontzen dituen euron kontuak, baina, begira goten dira, besterik ez. Begira eta apuntiak hartzen. Eta ratioak izaten dira oso txikitsuak. Ratioak izaten dira 8 ikasleko, 8, 9, 10 ikasleko, hezitzaile bat. Orduan hoxen 24 ikasleekin 3 hezitzaile egongo liake. Egoten dira. Orduan, bada eredu bat, oso osuan hemen sartzeko nahiko arazo dauzkanak. Bakarrik ratioagatik. Hemengo ratioak dira, pentsau izue. 25 ikasleko irakasle hezitzaile bakarra egoten danean. Eta, zailtasun hori dela eta, hemen Euskal Herria etorritxa, homologo guareiko baso eskola batzuk badaoz. Ordo euskatzue, zerrendan, Horizon Zingira eskola, Donostian Bihotzinguru, Gulia Mendiko interpretazio zentroko lokal txikitxo bat erabiltzen dabe muturreko baldintza horretarako, Sopela Naitzuri, Lizarran Plisti Plasta, Ilizarben Nafarruan urtanta. Horrek ez da oso homologauta. Eta horre hartzen dituen ikasliak edo umiak izaten dira 3-6 urte bitxartekoak. Usten dut, ez dakit dual 2-3 urtetik 6 urtera. Hau da, aurre hezkuntzako umiak. Derrigortuta da, umiak derrigortuta da eskolaratzea 6 urtetik aurrera, LH batetik aurrera. Orduan, hor eskolaratze, derrigortze hori ez dauan tarte horretan, homologazio beriko horrek funtzionatzen dabe, baina ez da konsideratzen, hau da, hezkuntzak ez ditu konsideratzen eskola moduan. Naiz eta baso eskolako eredua erabili eta hezkuntza batein. Eta horretatik kanpora, gurera etorritxa, kasu honetan Gipuzkoan, ohiko hezkuntzak erdibide bat hartu dau. Ikusitza, ratiotan eta oso zaila esango litzakela, baso eskolak aurre hezkuntzara bideratzia denpora daina aire librian egotia eta abarrak, gaur egun, hainbat ikastetxek indabena da erdibide bat hartu, eta gutxienez, hartzen dabe konpromisua, hilero, 4-5 egunez, basora edo aire librera joateko. Gehienak aurre hezkuntzakoak izan dira, eta gutxi batzuk uste bakar batek, Gipuzkoan uste bat dela, LHB praktikan jartzen dabela baso eskola eredu hau. Horre ikusten duzue, baso eskola eredu hau edo, ohiko hezkuntzan ezartzeko lagunak izan dira, ingurubela lagunduta Euskal Herriko Unibertsitateak eta Kutxa Fundazioko ekoguneak. Baitanen artean, poliki-poliki, badabiz, hainbat eskolatan sartzen. Eta bergara, Mariaren lagundia sartu da baso eskola eredu honetan, aurre hezkuntzakoak. Irudien dauzkatzuenak, Mariaren lagundikoak dira, euron lurrak erabiltzen ditue, Mariaren lagundiko osteko zelaixa eta zuaiz landaketia, eta, gutxi gora bera, inguru horretan ibiltzen dira. Eta, ohiko irakaskuntza tradizionalian, Europe badoki bidia, basoan heziketa bat eskaintzeko, bintzat, ez? Hori bintzat lantzeko alegintzen. Oinarrizko kurrikulumian, atal bakoitzerako, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza eta DBH-erako, badoki bidia, batzuk ingurumenen ezagutza basoan iteko, lehen hezkuntza naturzientzietan basua lantzeko, eta DBH-en biologia zein geologian basuan inguruan hor ikasteko. Eta aurten bereziki, aurtengo ikasturtian, eskola agenda 2030an aukeratu dabe basoa, gai moduan. Orduan, aurten bereziki aurtengo ikasturtian badabitz apropos basoa lantzen. Gelan,
eta askok eta askok gelatik kanpora irteten dira basora. Bai, eta bertan basuan hainbat ikerketa eta lanketa egiten ditue. Bale? Hoi ba. Txaina, guztien dut? Zaten eganik. Bueno, eta basoko hezkuntza edo heziketa hori zelan egin, bai baso eskolan, bai herritarrari begira, eta bai eskola, ohiko eskolatan, euron kurrikulunetik aparte, badago zainbat baliabide. Eta hemen, hasieran ipini deituten honek, aplikazio eta webguniak dira, edozeinak erabililezken baliabideak, baso inguru batian, jakituria hori hartzeko, ez? Hasierako kontaktua, edo, alfabetizazio horretan, poliki-poliki, irakurtzen, natur hori edo baso hori irakurtzen ikasten joateko. Bai, horri pini dotzueten lehenengo hirurak mobileko aplikazioak dira. Bai, PlantNet landarak eta ezagutzeko, oso polita, argazkizatara, flun, eta berak esate dotzu, holako probabilidade batian, ze landara izan lehiken. Gero lagungarri izaten da, holako txekia batekin, pixkatxe bat ziurtatzea, berre, horrek esan da bena, hoxete dan, parian dagoena edo ez. Eta Abefai eta Birnet dira txorixak ezagutzeko aplikazioak. Horrepe oso politak. Grabadoria jarri, zela da beste hori xasam edo, holako txe bat, txorixen xasama. Soinua grabau, eta esate dutzu, ze txori da bilen kantuan. Orduan be, hobeto, gidatxoa baldin badokazu, eta ikusten baldin badozu egazti hori, ziurtatzea benetan esaten da beno isedan edo ez den. Baina, aplikazio oso baligarrizak eta benetan, nahiko ondo funtzionatzen da benak. Eta gainontzekoa, webguniak dira. Hemen, gure lurraldeko naturako informazioa eta kezkaketa jasotzen dituenak. Euskal-natura.eus, Naturanesten, Naturanestenek konkretuki, Jesus, esangot, unitate didaktikoak proposatzen ditu. Oso baliogarritza da, haurrezkontzatik hasi eta batxilergorainok. Naturtzaindian, sagusaren kontuak eta kontatzen ditu, eta bestein bat gauza, boskeskola.com, Kreantzen Berde eta Eskolain Natura, dira baso eskola ereduak eta azaltzen dauenak, eta bizkatxo bat euron filosofia eta esplikatzen dauena, batu batek interesa baldin baduka, sartzeko. Eta eskolak erabiltzen daben beste baliabide bat, geu gara. Euron gabezi horretan edo kanpora irtetzeko gabezi horretan edo hori osatzeko euron kurrikuluna ingurumen eskolak eta natur eskola gauz. Eta hola zen, oinatiko natur eskolakoa saltuko dutzuet oin, eta ingurumen eziketa. Orduan, lehenengo eta behin, oinatiko natur eskola, oinatiko udaleko zerbitzu bada. Zerbitzu publikoa da. Lau ezitzaile gauz lanian, beti lau izan gara. Eta natur eskolako helburu potoluena naturaren kontserbazioa da. Kontserbazioa eziketaren bidetik. Hasiera batean, ikaslieri edo eskoleri zuzendutako zerbitzu bat da. Hau da, astelehenetik ostiralera itxendu lan, eta ikasturteko egute gisa dakau. Irailetik, ekainera bitxartian. Baina, guk hasieratik garbi ikusi ginuan, eskaintza gu bezin zela murriztu bakarrik eskoletara. Ezagutza hau, herritarreri bezabaldun biazala. Eta orduan, herritarrekin beha, legintzen ga urtean, hainbat ekintza eta iten, ingurumen jardun aldizak diala, edo irteerak, erakusketak, eta formazio ikastaru bape baita. Eta gure baliabide pedagogiko eta didaktiko potoluena, eta garrantzitsuena da, hurbileko natura. Oinatik eskaintzen dozkun, hainbat txoko desberdin. Erdigunetik hasita, errekara joaten gaur adibidez, lehenengo hezkuntzako 6. mailakoekin, natura eskola ondoko errekan egon gara. Barruan, txipli-txapla, bertako uran temperatura neurtu, oxigeno maila, zabalera, abiadura, sakonera, landarak, bertako xomorruak eta horredanak. Herrixan bertan, inora joan barik. Erabiltzen dugu oinatik suertia dauka baserri ingurunia bertan daukala. Oso gertura dauka. Ordan baserri ingurunia asko erabiltzen dugu. Lehen inakik esan dabe moduan, pizkatxo bat interpretatzeko ze paisaje gabitzen ikusten, gaur egun.
gaur egungo zelaixak, lehen zoruak izan ziala, edo gaur egungo pinadixak lehengo gari zoruak izan ziala. Eta, pizkatxo bat, garai bateko bizimodua, garai bateko paisajia zein izan zen, eta gaur egun ikusten duguna, baseatik da nolako txia. Eta pizkatxo bat hori, kultura transmisioin hori iteko. Basora, erdigunean, suertez, guk natureskolan peante dugu aristi bat, aristi eso handi bat, baina gizatzen da, gure aristi hortatik kanpora beste aristiren batera joatian nahi izan ezkero, ez daukagu aukera handirik, oinatin. Kotxi hartu beharreko lekuak izaten dira. Hau da, urrin xamar galditzen dira erdigunetik. Orduan jartzen da autobusa, eta Arantzazu aldera joaten ga, Arantzazu edo Araotz aldera, edo Urruxora aldera. Eta, joaten ga, hori ez, aizgorri mentikatiak emoten dauen, inguru karstiko paisaje zoragarri horrek ezagutzeko aukerea emoten dago, Kobasolotara joateko, Arkaiztegixetako hegaztixak eta ikustera joaten ga, hori ez, Gipuzkoako buitre koloniarik talderik handixena, orkazatiko hormetan dauz, eta Araotzera joaten ga, eta, oinatik egisa zen da, badauka aberaztasun garrantzitsu bat, eta, hori da gure oinarrixa. Eta basuari dagokionez, natureskolan basuak, bi baso erabiltzen ditugu. Bata erdigunean dauena, hau da, oinez joateko aukerea moten dauena, eta da, hemen ezkerretara daukazuen hau, berdegune txikitxo hori, 3 hektarea besterik ez dauka olapotoko aristixa, eta horko puntotxo horixa natureskola da gutxi gora bera. Orduan hortxe dago, aristixan bastartxo batian. Ez da aristi ez da aristi heldu bat, berez datorren aristi bada, hori baserri ingurune bat izan zen, landaketa txiki batzuk dagoz, pinu landaketa batzuk, pinuak oso sarrak dira, eta berez datorren aristixa da. Orduan da, aristi nahiko gaztia, eta politxa da, sastrakaz beteta dagolako, sasiz beteta dago. Hau da, badator poliki-poliki atzetik ez, jarraiera ekologiko horren, pausuak ikusiken dira. Segun zelekutan, ariz batzuk senduak dira, ez dauka horren beste sastraka edo sasi narra arte azpikaldian, beste zati batzutan sasixa ugarixena da eta oso zuaitz gaztia dago, ordan emoten daben aukeria da, basuan konplexutasun hori ikusteko, eta segida ekologiko horrek zelan emoten dian, oso eremu laburrian. Orduan, oso leku politxa da. Eta, espero daigun, holasen mantentzia. Pizkatxo bat, baso horren konplexutasuna gehitzeko, oindala 4-5 urte okorri du jakun, hor erdizan ikusten dozuen potzu hori ikia auzolanean. Anfibioentzako eta odonatuentzako, mariburduntzisentzako eta sorgin horrezisentzako eta potzua. Eta gisa esan da, animalixak oso eskerrenekua dira. Potzua egin eta 6 hilabetetara baso igelgorri xan arrautzak eta ikusten zian, eta mariburduntzisak, eta uandriak daoz, eta gozada bada. Gozada bada, gainera hori, edozein herritarrentzako bidia dago, bertan dago, herrixan dago, eta gisa esan da, lehen oso jende gutxi pasiatzen zaban bertatik, eta geroz eta jende gehiago dabil baso barruan. Hori guk ikusi itzen dugu. Eta jendiak ikusten da, hori ez, guk igarri itzen dugu, jendiak eskertzen da bela, eta disfrutau itzen da bela baso horretan, ez. Eta, bestalde batetik, Arantzazuko auzoko basuak eta erabiltzen ditugu. Ikusten dugu hor, baso handixak dira, Artaso eta Iturrigorri inguru horretan, 700 hektaria inguruko pagadi, tantai, pagomotz, baso, ez dakit landaketak, Iñaki, zuk esango zu pagomotzen hori landaketa izango litzake, baina, inguru horrek erabiltzen ditugu. Eta hor joaten gaia, ikasle, koskortuta dagozenak, ez? 5. mailatik gorakuak eruaten ditugu, olako ibilbide luziagoak izaten dira, eta, beste erabateko ibilbideak izaten dira. Eta hor gutxi gora bera, lantzen ditugun gaiak, batzukin da bestiekin, osantzerakoak izaten dira. Beti izaten dira neko ontzera, baina egokitzen dugu, bakoitzan
hori ez, adinean arabera eta azalpenak izaten dira batzutan oso teknikoak edo oso ekosistema eta oso terminologia jantzidunak eta beste batzuk era simplian, baina gauza berdinak izaten ditugu bisabetik. Orduan, pagadixan aztertzen du basoko sistema, biotopoa, biozinosia eta halako gauza importantiak. Aprobetxatzen dugu Artasoko basua oin urte batzuk pagamotzen inguruan inzan live bat azaltzeko, live hori inzan eta Europak dirupila bat jarri zeban pagamotz horretan gordetzen dian egurra jaten dauen intsektuak babesteko, galzori izan dauzen intsektu batzuk, orduan azaltzen dugu zatidian oso garrantzitsuak zuaitz zarrak ekosistema baten, baso ekosistema baten, zatidan oso garrantzitsua hildako egurra egotia, etzanda, zutik eta bar, eta horretarako proiektu horrek guretzako oso importantia da eta hezkuntzarako bide politia zabaldu dau. Eta, gero orokorrian, natura zarea zer dan, eta urten eskola agenda 2030ekin, hainbat irteran ditugu horra, hainbat basoko, hainbat gai lantzera. Ez dut azaldu, baina hor, Olapotoko aristiko azkenengo puntuan jartzen dago, aurtengo eskola agenda 2030ean, ikastetxe guztietako aurrezkuntza eta LH-ko batzukin, honetorriga, batzukin, ze bestiak eurronkasara joan dira, bai? Baina Olapoton egonga eskurrak hartzen, euron gaia basua izan da, indauena izan da, udazkenian eskurrak hartu, landatu, eta gero asmoa zen, zuaitzegunean aritzak landatzeko. Baina, karo, aritz txiki xekin ezin da zuaitzegunik egin, ezin da olako landaketara egin. Orduan guk, udalari proposau gotzan, zuaitz landaketa beste bat ikia, urteroko beste esparru batzutan eta beste helburu batzukin, eta eskur horrekin udal mintegi bat sortzia. Udalerriko zuaitzen hasien mintegi bat sortzia, baina ez aurten. Aurten hasi horretan eta gerorako holakotxe mintegi bat sortzia, holakotxe proiektu bat sortzia. Ez bakarrik aritz eskurrekin, izan leke aritza, izan leke aginak, izan lehizke edozein. Paguak, altzak, lizarrak, astigarrak, eskiak, bertako edozein zuaitzen azimintegi bat planteau ginuan. Eta, udaleko ordezkarixak pozik hartu zeben, proposamen hori, eta planteau zeben, Europe zekizena berzer, zelan funtzionau leken, gup ez dakiu gauza hondirik, baina, lehenengo eta bien esan ginoan, biako una da leku bat, herrilur bat, erdigunean bertan, oinez joan leiken leku bat, danontzako irisgarrixa izan leikena, eta bertan ingeike azimintegi hau. Eta udala postu zan, eta, nik ez dakit punterua daukanip, baina, gutxi gora bera horrik ikusten dozue, eulako muturru bat badaukala eskumatara, gure aristi horrek, hor bixen bitxartean galditzen den zalaitxo bat herrilurrak dira. Eta proposatu dabe horritxia azimintegi. Orduan, gure esperantzia da, danon artian eta dakisenekin eta konsultauta, hor sortzia oinatiko zuaitzen azixen mintegi bat. Gerora, bendik urte batzutara, azten dienean, ez dakiu zelan kuidatuko dan edo, baina, bintzat hori izatea, bertako herrilurretako edo batero ematek bere lur propioan sartzeko asmoa edo erakutzi ezkero, edo ordainduta edo nik ez dakizelan, bertatik landarak eskuratzeko lekua. Orduan hori basuekin lotuta, hortzen sortu da beste hasitxo bat. Eta, hola, zen. Eta bergaran zer dauku. Bergaran egisa zen da, orokorrian, naturrezkuntzan, esango neke, aspaldi, bendia bizirik, izan dela aintzindari eta bultzatzaile kontu honetan, eta gerora ja laboratorium eta zanean eraikina eta barrak, laboratoriumek jarraitzen da bela natur eziketa eta baso eskuntza horretan ez, aintzindari izaten, bai hitzaldixekin, erakusketekin, formazio ikastaroekin, irteerekin,
eta honen atzian Iñaki Irizarre onda, Tania. Orduan, bueno, ez nahi bukatzea Iñaki aitzatu barik, eta hoxen, berak ere indaukazia, zoitz emankor bihurtu dela. Eta listo. Ez dut aitzatu, hemen ekarri du Natura Eskolako, ekarri dut, lankideak poltzia sartu, material desberdinak. Batzuk gidaliburuak dira, beste batzuk baso eskola eredua saltzen da benak, beste batzuk basuan bertan eskolatik kanpo eta hezkuntzatik kanpo planteatzen dituan jarduera, jolas, joku oso politzak umiekin eta nausixekin nitzeko. Eta beste hainbat, beste gutxi batzuk jolasak dira jokuak. Orduan, etorri ikusi, batu batek nahi baldin badau, ez dakit batu bat hartzia edo mailegutzan, Natura Eskolak dira eta, egongo gero bueltatzeko. Eta nahi dozuen erako, Natura Eskolara ditzu eta hor gauz, guzti dutako. Bueno, mi esker, Bixoi, Iñaki eta Idoia. Uste dut oso interesgarria izan dela, dudabarik, eta beti bezala ikasten jarraitzen dugula, poliki-poliki, oseak, ez dakit inor galderarik, zalantzarik edo zerrolan aipatzeko ezer daukan. Nik bai nahiko neuke, aipatu nahiko neuke, pixkatxo bat, suposatzeko geixero jakingo duzue, Bergarako udalak oinatikoa bezala eta arrasatekoak azken aldixan egin daben bezala, deialdi publiko bat egin dabela lurrak erosteko, eta pixkatxo bat hori herri lurren berreskuratze prozesu guzti hori hasi, basuen berreskuratze horretan, ez da, orduan, zabaltzia da garrantzitsua, ez da, pixkatxo bat, jendea informazioa heldu deila, bai basarritxerretara, bai ez dakite lur jabe handixetara, ez dakite horren errez edo horren efektiboki helduko da, baina, hori bintzat jakinean egon, eta non artean pixkatxo bat gu bintzat bagabiz pixkat zabaldu naixan, eta ia, hasten dan bidetxo bat hor, eta aurrerantzian jarraipena emon aljakon. Eta ez dakit, besterik ez badago, berriz mila esker, eta hurrengo batera arte.